Bueno, arratsaldeon, denoi, The Prodigy hizketan. Eta, bueno, Dark Souls biai egur pixkat ematen zeiko jo. Demora desentean naizela ebili, Metal Gear Solid hor tartean etorri zen. Eta, bueno, arratsaldeon, denoi, The Prodigy. Neure hau hasi da berriz, bale. Ba hori, esaten nahi nitzena, Metal Gear Solid sartu zen, eta bueno, azte honetan nire ideia da zuen bi bideo ukitzea, goizez publikatuko dut Metal Gear Soliden bideo bat, ez da zuzeneko izango, normala izango da, eta gero arratsaldez beti aldetan guztietan zuzenekoa egitea. Zuzenekoa zer Dark Souls bia izango litzateke, zeo indik asko baitaukagu pasatzeko, eta bentsat bi jolaz hauek Dark Souls bia bentsat bai, lehenbailen bukatzen nahet, eta Metal Gear Solide bulkatzea nahiko nuke Fallout lauan irtera baino lehenagotik, beraz. Egurra eman berko dut. Eta bueno, besteik gabe pasako jolasea, eta zeiko dugu. Geratu ginen, boss baten justu aurretik, gogoratzen, geskez banabil, eta ustet, bossura ekatut aurrera zeitu behar nula. Hemen gure aztia, 86. nivela, ja. Eta... A ber, ba. Bueno, hemen etxairik ez dago, ze hemen gorde nuen. Hemen atera nintzen, etxaiak akatutat ezan. Ezan behar nuna, oain momentuz pantalla bakarra okat. Suponsatzen da, bihar iritsiko zaitela, bigarren pantalla erosietena. Nahi bazute jakin ze pantailan Twitterrean ere kontuan behiratu, gogoratu @TheProdigyH. Eta, bueno, han foto bat jarri nuen, ze monitoredan, erosietena, BenQ bat. Hogeita lau berrogei L uste dela, baina, ez dakit, buruz ari nahiz eta nahiz gogoratzen zindan. Baina, bueno, oengo monitorean pixkatan ditxagoa da erosiet, hartara bi ukitziko. Eta, bueno, bi hartik aurra espero zuzenekoak egiten ditudanean, zeitea. Zango dut. Zuen txata idazten zutena zuzenean ikustea, komentarioak. Eta, bueno, nahi launduko dit grabazioak eta hobeto egiteko, eta zera. Beraz, alde hortatik hobeto. Eta, gehiago zezan behar duen, bai, zaiatuko nahi zen pantailan unboxinga egiten, baita, bihar. Ez dakit bihar izango zuten unboxingan bideoa, baino... Segun noiz iriste zaiten pantalla, goizez iriste mazait, bai. Baino, ez dakit. Bihar ez bada etziko zuten unboxinga. Bai, NPC-a da, inbokatuko dugu eta jungo gea bossa ona. Ongo bossa hau, nahiko... kontu zibiltzekoa da, ze... nahiko mugikortasun handi hauka, momentu batean gaina desagertu egiten da gure zeatik, gure biztatik. Gure biztatik momentu batean desagertu egiten da eta kontu zilber da. Hori gezurra da, pentsatzen nu. Hau NPC izangoa, ez Balindor, ez da inongo NPC-a nidak idean ez. Gaina uste kolore horretakoak ez dira NPC-ak. Bueno, sartzen berko dugu. Behare, magoa da. Bire, ikusten nola ezartuan. Baina ateratzea. Hori, nahka. Kontu zilbertik geha, zeneko atake potenteatzu dauzka.
dio asko kentzen. Magia hau da, hartu nuen aurrekoan, ikusten boss bola horiek, eta ero disparatu egiten dira. Hori da. Vale. Handiak nirekin zein dan. Ni haukatan bere agroa. Bradleyk eman dezaiola egurra. Lanzarluz, ez naukan magia hori jarreta. Hona izan litzateke hau apurtuko alik. Dale, hor ikusten da. Vale, perfecto. Gehiago ez dago horrelakoik ez? Ez, vale. A ver. Nei botako izkit, zeurenik. Ez? Behai. Zeratik ez dio afektatzen? Zerre? Vale, magiak ez dio afektatzen, ez da izatik. Vale, fizikoki desente kentzen dio. Ez que nola bera maga izatean, ustut, ez diobla asko kentzen magiak. Kontuz, vale, lurra aspira sartu da. Sendatzeko, naiz pixkat. Arna ateratzen da. Lurra ikusten daun onda bilen. Hemen dator. Ez gaitu harrapatu. Vale. Ba, bueno, beste boss bat. Agur, Bradley. Eta honekin betzatzete beste arman bat emango igula, beste trukatzen ditunak. Arimak, bossanak zeatik, armatik. Mariposa diamaz bategatik bakarrik. Pentsatzen zerbait gehiago gongo, zara? Dio, jende askoa akatuko. Hortaz, aurrera jarretuko dugu, ze pentsatzet hogeran bat izango dela gertan. Vale, zerrez. Hau eta konbatean nuela izkean muloi... pareta ilusorio bat. Baina ez du mata. Ah, vale, va aquí no. Puertas de Farros. Vale. Hau nahiko motela dia, baina oso potentea ia. Zanaet potenteak zeatik, min asko iten dutela. Baina hemen arazoa da, Farrosen ate desentea duela uzet. Eta naizera goratzen zein iriki berdinan da zeinaz. Vale. Vale. Hemen hogera egon daiteke? Bai. Bai. Vale. Piztuta. Beiratuko ez zen garen. Hemen zertzen.
Vale. Hemendik jungo da. Hemen ere bada boss opzional bat. Egingo dugu. Basura. Jakin behar dute basura hori zerretako Ez dakit zertarako erabiltzen den. Hauze da Dark Souls batean bazegola. Visiones de veneno bai. Ez dut ulertzen zezan zuten mezuak. Bale, hemendik pasa izan bada... Ez dago. Zait izona. Emateu desentek entzen dietela. Beraz alde hortatik posi nago. Asko kentzen dietan bitartean. Bueno, lasai xamar julezket. Hemen titan eta material. One shots. Beste batean enberkoet. Ez dut oso ondo bila. Magiak arrastuko ditut. Hortik akaso etorri tetzea. Venga, hori. Ez hiru golpetan ajatzen ditut. Eta hori hain naizela magia zeanakin. Suabenakin. Daukatenetatik bintzata. No esperemos cada... Vale, baki non gauden. Baino zona desente handia saldatu deula uste. Boss opzional da guzti. Hortaz, urrengo, beira, hogeira upiztuko eta ingo etena da itzuli aurreko hogerara. Eta zona hura ingo du. Elefante bat behiratu dugu neko handia zauna. Lehenengo maiula jongea behiratuko dugu zeigo dezakegun, zego eta maika mila harima duzkau. Osko diana. Ja pentsatzetik irua nivel ezingo ditugula igo. Eta maika milakin. Ze 10.000 eta pikon gaudela uste. Niveleko. Bai, beira, 12.000. Hortaz, inteligentzia berroi daukat. Momentuz ez dueta hori igotoko. Normalan Dark Soulsen honena izaten da. Zure atributo principala berroira igo.
bi edo hiru, adibidez, inteligentzia, osasuna eta ez dakit, destreza edo fedea. Eta gero, ja behin 340 igo zuenean, orduan hasi 40-50 egotzea. Eta hori Dark Souls batean bentzatala zen. Eta hemen ustez baetz. Eta gero 50-etik aurre ustez etzula zentzurik igotzea. Hortaz, zeigoko eta osasuna kaso honena igotzea. Vale. Eta... ez daukau. Ez duza hobetzeko zer ez? Eta, hemen, ez, zer ez, hortaz. Joango gara behitzea, aber... nontzan, ez... hemen zan. Ea, harimak eman dizkigun horrekin, aber baldaukagun arma zein bat. Erosteko. Gogoratu baita, zenbait harimakin lortzen ari gian zenbait harimakin, armak batzuk erosi hor genitula beste zea batean. Haupak ikusten nahi zeaten nahi. Oantxe ikusi dut txata. Hori, armak ikusten nahi zeatena... armak, joz, ja nazten naiz, hitzeiten. Arma batzuk aurrekoan erreskatatu genuen beste herrero batek badauzkara, beraz. Honek posible da guztiak ez izan. Hori falta da. Ja usteat gutxiago ateratzen diela. Esan izuen batzuk hainbest X kantitatez akatuz da gero desagertu egiten ziala. Vale. Miza ez... Akaso magietan... bai, beira. Alma de Nazca Escorpión. Lluvia de alma. 1500. Bi dispentsatu gabe. Magia bat, perfecto. Zenbat eskatzen du, eta bi inteligentzia, perfecto. Esan dizuetan bol zea hori da, ustet. Magian bola hori, boz jartzen zaizkitzuko ean, eta bota egiten dituzula. Ez da egitena nola funtzionatzen du, beraz, maiula jongo da eta porratu egingo du. Ondo. Magia bat gehiago. Hortaz, etxizoak erakiko ditugu, hau kendengo dut. Hau jarri berdet azkenengo postuan. Hortaz kendengo dut. Masa de alma dirigida eta lluvia de alma. A ver. Solo funciona en determinados lugares. Dago baino nahiago dut, seguretik. Beira. Horrela jartzen dugu. Ez dakitena hauek o bakarrik disparatzen dian. Ez. Nola disparatzatea? Akaso eukiberkoet fijatuta norbait, zeurunek. Eta denborak inobeak egingo du. Hemen txerri txiki batzuk goten dira. Ostra, susto eman dieten. Vale. Nahiko potentea di hauek. Eta hauek dira simpleak, lortu inuzen. Beira. Jo, Ezin dio, jo. Diskuta. Vale. Eta, hau, izangoa pentsatzet, eba. Amigo, horrela da.
Bale. Engotena deskantzatuta probatu hori txerri horiekin, ea ber nola funtzionatzen du. Hori da areako atake bat ematen. Erosiko izkiot. Hona zenbat erabilpen dauzkago eta bat. Ez, jo nengo ja. Total, zona oso erreza da, eitera guazena, eta ez dit buru aztea handi ematen. Ze zona zan, hau azkenen kampamentua jarren da, hau da, zona hau, egin behar dauna. Hemen boss opzional bat dago. Ai, koño, ahaztu zei gauza bat. Bueno, maiulara itzutz, egin goetoin bestela ahaztu ingo zaitu rongoako. Arruan errezkatatu genuen ezkaura, petrifikatuta zegona eta ropa eman genuen eta ea ze ematen duna, bera. Ze akoratzen zan izuen aurroan etzan ikusten, ez zegoen hemen, baina, oen bai, iritsia. Agia, piromantikoa zen. Eraztunak. Vale. Bueno, piromantzia momentuz, ez diute asko, zeita. Horrek ez du gauzazko egiten. Asik egin nago. Aztutan aukan bai, piromantziako azela eta guriztigula asko afektatzen. Hortaz. Hemen. Erretortzen den. Ostia. Kontu ze. Efektuak sartzen ditu. Hemorragia sartu ditu eta bestea ez dakiz zertzen. A ber. Zer montra. Bugeatu inda, zea? Botaten etxizoa da. Vale. Ez die zerreiko. Eurian horrek, zeurenek ez diela asko afektatu esan tezulako toki berezi batzutan egin behar dela. Hori behiratu erko toki berezi bat ezen dian. Zeretzain normala irutu ze efektu gutxi egin duen. Bale, Farrozen zea daude. Pila daude Farrozen, zeak, zuloa. Ez dakitena zeintzian ireki beharrekoa ze uste batzutan alperkako gastatzen dezula. Bale, joerba eman bar, joerbi, hori ondo datorkigu. Intoxikazioa. Azkar.
pare bat. Vale. Ah, azpion da. Eske zona honetan ez gogoratzen farro zantziak nun erabili behartzia. Eta ez dakitena nahiko farro ziongo dian guztiak irekitzeko. Konfunditzen bazia ere berreztan irekitzen baz. Barrika retorzia. Vale, magia bada. Vigilatu tipo hori ez datorrela. Maleficio, vale. Vale. Norbaite laguntzeko inbokatu naute. Akaso apuroak aida pasatzen. Zer hostia. Jode, inbokatzen haute eta tipo atzean zegoen. Eta hor frenteko hori zea da, nola da. Behai erasotzen nahi zitzaion tipun bat. Txoin, gozoen nahi behiratu. Vale. Mazatzen da mezela, que se joda. Ni saiatu naiz, baina besteak bazakin ez da nola nun atera behar nintzen. Eta atzetik erasotu dit. Zeatik ez du honen nahi eta. Ez diaziak, baina eskuda pila bat. Protektzen duz. Oso matela ja. Errezakatzen dira. Vale. Zerbait moitzen da. Vale, hor eriotza daude. Jende horrela katua. Vale. Bestia delante. Trampa delante. Bai. Trampan ondo zegoen jarrita. Ze pozoina zeuken da kofre horrek. Epa. Vale. Farro zen harri bat.
Urra porro gera, zeo gera. Estatua da. Ez que farroz asko guztetamen trampata dauna bukatela. Bale, hortaz nik ulertzen ditan bezala, ezkerretik junda hogera bada hola. Hori esatea nahi digula. Nik hori ulertzen dut. Bai, bien. Bai. Beira, zenbait mezua jartzen dituzte, balio dutenak. Bestatzu jartzen dituzte beti troleatze bai. Hau ustea la boss opzionala, pixkat, behiratuko deblenengo kanpoa. Beste golpeat eta akatuta. Perfecto. Ez que behira, hemen nik hainbestekin nola jakin berde zein da. Visiones de alas. Mentirosa. Lurreko erren ez ematen du. Hau zeuren ez behiratu ingo tintzerten, ze. Ez zitu nahi piedra farroza galperkeko aldu zenet. Albat gameplay hontan aldan gauza guztiak erakustea zuei. Eta bastante putada izango litzateke egia zen. Alperrekako galdutasuna batera ezin bai jo. Ematen diate guanteak. Vale, handik etorri naiz. Ona jauzingoet, zemen objetun bat zeon hartzeko. Atxa, girm eta antortxa bale. Eskoran bat, guretzat ez dana. Koño, mendikatea zen. Handik naiz, handik. Baina honan behian txakurra haude. Hora ematen du farroz bi hoiekin ate hori irekin goala. Ara ere jungo ea, zera, bosa da hola, pentsatzen ditela esan deten toki horta. Enauz, ez ezin ezun, handik jungo naiz. Enauz seguru da honik, baina uste ba, etzan zala. Boss opzional bat, baina bueno. Aldeten gehiena nahet pasatu eta... akatuta haude. Ni bai, bazke, leheno pasatu nahi zamendik eta zaten nintzen berriz ateraia. Pentsatu, akaso hor goian inbokatu nautelako hor behan berriz ateraia? Behiratuko zeun duten misio ondo da bien. Bai. Ondo da. Beraz, aurre jarrituko dugu. Bantzan hemen gora eta ezkerreta. Uste hemengo bosa zela arratoi bat. Arratoi gigante bat eta arratoi txikipila bat. Arraro nahiten zait hemen bosa baldin badao, ez egotea hain horrin bokatzeko. Baina, ikusi genuen, boss opzional asko, bai, hau da, bossa. Boss opzional asko ez daukatela zeik. Nola da. Inbokatzeko inoan. Txarrenak hau dia. Lehen guztet, hau kakatzea dala honena. Rutitik. Beste aznatu ina.
Hilda no. Behekoiek zein diate, intoxikatu diate eta... Kakazarra. Bueno. Zen barrula. Se demuestra. Ez dioten beste jendua. Txarrena txikiago dira. Piskatu urteatu. Lasai. Mateu. Que falso. Borrakak goratzen dit Dark Souls bateko Sif. Gran Lobo Gris. Zenbatu. Jo. Ez. Eman diot eskudua aldatzeko eta gero babesteko. Eta enduzta izati magiak. Zuzena. Ez dakit hau nola egin, Ez dakit hau nola egin. Izan etxarrena da lehenengo akatu behar ditut honena arratoiak. Baina arratoi behekoiek akatuta ez da enzaia. Ze trukoa da bere hanka artea azpian sartzea. Así que... Enbetena da, hau gaztatu bat. Hau eta hiru duzkaten. Oetxain. Hau kendu ingoet, ez da oso erabilgarria. Hau kendu, eta hemen jarrikoet. Hau nengo interesgarra izan lehizka. Esan dugu... Hauxe. Eta hemen jarrikoet. Bale, hon txakorreit izpadetuko jot. Oain arte hain itzan izpatzen hauek, 31-ako. Oain izpateko jot, 21-bateko hauek potenteagoa dianak. Aber, batekin bat akatzen detan. Zeleno bizitza gutxikin baina bizitik atentzen dira. Hortaz, lehenagotik egin gut. Hau. Eta batekoak. Haure jarrikoet, neure gainean. Vale.
Vale. Ustet guztiak kendu ditutela. Buena. Vale. Estamina guztiak entzit, Horrek. Vale, honena fijatuta ez eukitzea. Tatzeko hankata jutea. Ai. Desentek entzen diotela mate. Vale. Neko zaila da. Pertsona honekin zea. Erasori egiten dunean aurreako... Hau ez. Hori eskiatzeko zerreza da. Ja, aurrerako... Jauzia egiten duen hortan. Ahontan. Neko zaila da eskibatzeko. Arma magikoa jarri berdet. Kontu zuen. Kontuz. Joe. Gezki saltatu. Benin uzke ondo joan da. Bosa uniko zaila da batipan mago batentzat. Hortaz, behar nuen. Hau jarri. Alperrikako bastatzen. Tonto moguan. Gema ebidak bote egizkiman dio delako. Vale, arkatuta. Kendu. Kakazarra. Azkarri hon. Hor desente kendu diot. Kontuz. Hone, atake hau ez dut lortzen. Hori nahiko faltsua izan da, azpiti berez. Hori ere bai, errodatu dut eta berez azpiti. Piskatu baina hon. Osasuna berreskuratu. Eta albat. Hauen behar dut, hauen.
Orain. Hai. Kontuz. Vale. Gutxienez estamina bakarrik handik. Bien. Zaila ez dauka, mugimendua dauka oso zaila dena eskibatzeko niretzat. Eta desentek entzentzuna. Kola de rata hartu dut. Arratoien erregia, euskalo zein da. Bale, hortik etorri da eta hemen best... Hemen... bai, hemen dago, beste bidea. Bale. Eta honek aukera ematen dit. Leave this place, human. We have no time for thy kind. Humans bring nothing but filth. Arratoi bat egori izatea. Bale. Is that a rat tail, human? Thou'st one of mine rat burrows conquered. This will not go unnoticed. Rejoice, for the right to serve me is now thine. Juramentua Since thou dago. art human still, permit me ask, wilt thou thy human soul surrender and pledge thyself to me? Swearest thou by the sweet-tempered sludge that laps at our bosoms? No, emango jot. Of course. Get thee gone. I am not unkind. Swearest thou? Then we need consort now. Vale. Hortaz... Hemendik noa juten geha? Amigo, bale, baki noa. Bueno, zona hau pasatuet, farro zen hau behiratu geturrengo zuzen batean, eta hemen ikusiko zein irekitzea komeni da. Ze ez den nahi alperkak galdu, ze bakita batzuk irekita zeiten dizutela. Ez dituzun gauzak eta ateratzen zaizkitzula, beraz. Aurra jarrituko dugu. Hemendik da berez laugarren hogera primigeniarako bidea. Amigo, eta bain berriz aurkituko ea zeakin. Gekoakin. Hostia. Eta maoste, hogei gaztatu ditut. Erosi dutunetik. Gekoa izartuko jot. Hau jarriko et. Eta hauet disparatuko esko, potentetakoak. Insta-kill. Vale. Magia hori buru bainan jartzen dena nahiko ona da, boss batentzat. Harta bakarrik disparatzen da. Eta zu bitartez, jardu lezketzu. Ez dait, ez bat hartuta jotzen. Bueno, bengoaz zona atera.
nahiko nazkantea, nola esan nuke, ez dititza hartatzen, nahiko desatze gina gala, guztat. Zamen, asko hau bezala, zeakin. Oskuridadekin. Oskuridadek, nadak izute lepo kentzen dula. Vale, etxea. Zerbait entzun dut. Bida, are dizpatuit. Ara etortzen da. Ze bilera raro dauka. Hemen txarra da, kanpina hautako batzun barroan jendea daula. Eta gau. Esaten da bezala, tan feliz ertatzea batzutan. Eta kanpini barrutatik jendea atzatzen zaizu. Bira. Eta hanbeste parra ez dezu egiten. Eta ero, txarri hau da bitza, keneko gorra ziala guztet. Begira, magia bentsat ez dio asko kendu. Urrutiratuko ea arkerarek lata matea latzen digu. Puah, lata puta izaiten amaten arkeroare. Kontu txarreakin. Ematen du hor barruan bat ematen daula baina ez. Zara. Garruna nola sartzezan. Bai, hemen barrura saltatu hartzen. Iturri honen barrura. Ere hor. Biziri da. Ez hemen barruan zen. Eraikin honen barruan dagoela guztet, txerria.
Beste toki batetik da zea, Hemen entzuten dut inguru honetan. Beste toki batetik da, juteko, baina, bueno, hau, nahet, ondo garbituta utzi. Vale, jaso, emodetena osasunak guztiz. Zein. Frenatu ez zelaite guzti eta errobatzeko mundu. Ez? Kontu zibilareko tokia da. Ze, ikusta zuten bezala. Golpe asko faiatu egiten dituzu. Txarrian horge pareta oteatik. Baina, bueno, saria usteton nahiko hona dela, hemen da hona. Hori, sinistora nahet. Pentsatzen nuen hilda neola. Ez da izen bateak geratu nahi zen? Bai, bizitza askorez nahiz geratu. Mimiko bat. Ezkarra goitura dudan danai jotzen juteko. Baston dela sabiduria. Hori usteko betzat ona ala. Eunda 78, 180. Hau ze atributo da? Etxain. Ez dut ikusten. A ver. Vale. Jo, hor eskerrean nahi nintzen da. Velocidad de hechizo. Vale. Motelago botatzen dira, baina 178, 180 igotzen dira. Eta hori gaina hau gehi bost dala, eta hau ez dara gehi bost. Eta esen eskalatzen du, inteligentzia 50. Ba, inteligentzia igotze joan beharko naiz. Ze S eskalatzen du. Honek C eskalatzen dut, honek S. Ez nahi du, bastoia biltzeko aukera anima hau, sartuko ditugun hostiakoak inkreibleak izango dira. Gaina oso polita da. Hau baina polita hau baina nintzat. Egur puzka bat ez da ikestata. Bueno, jarretu ingo dugu. Bien, bastoi oso on bat aurkitu dugu. Mina bat dala emateu ez. Vale. Begira. Enun petatzen joko nionik eta... Hau oso arriskutsua da, berez. Zeiuntasuneko jok... Mino oso handia itente. Oso aurkari errezatia ze gutxi irauten dut eta. Jo. Ba hori, oso gutxi irauten dute, baino asko jotzen dute. Eta... arriskutzea iten dute. Gero han bera jetxe berdeula ustet. Lehenagotik dago boss bat nahiko erreza dagoena. Uste jolazeko errezenetako bat dala. Beti ikutsitu Dark Soulsek boss bat oso erreza izaten dana. Eta nahiko arraro izaten dana
jolasean boss hori gotea. Hemen bian bazegon beste bat, naiz agurtzen da zen, el demonio, ez dakiz, oso erraza zena, pozoinan errotan zegoen demonio bat, diablo bat. Eta oso erraza zen. Haueko baina katu behar ditun gurpi zeakin. Hale, esaten duen magia honek atrasatu iten zitula behira. Momentu perfektu bat aprobetxatzeko. Bera, zenbat eriotza dauden lurrean. Jende pila atakatzen da hemen. Ez da zona hon bat. Vale. Magia bat gordituko, Total espatak agatu dezaketu. Eta hemen bi ahorratzen ditut. Itxoin segundu bat, mugiko jarrean. Vale. Pila bat kentzen du. Hemen txarra da golpera sartzea, gero zulotatik beste atzuk bat egiten baitia. Golpera sartzen bazean 1000 arma etortzen zaizkitzu. Eta sufritu egiten duzu. Sufritu ez hildu egiten zea, zuzen. Vale, bat gehatzen zait, bat hori gorde berdet. Bosa baino lehenagotik ez badauzea. Ez badago hogerarik. Beiratuko, Bale, honei atzetik atera zitzaizkio. Armak. Bale, gehiago. Honena hola bai. Nire zen bezala. Naiz eta guen. Bat baina gehiago torri zaizkiten. Kontuz. Pasadizoa sartzea honena. Artera zeiten ditut. Zea, zendatu. Ez. Diakatuta. Hone, bat gehatzen da. Uste atakatuta, eta uste barroan bat gehatzen zala.
Espanabil gaizki bat geratu ala irutu zait. Bai. Vale, kofre horrei bagezute, golpea eman behar degula. Lehenautik bueltatxo txiki bat. Vale, ez da mimikoa bezala bizitzan zea atera ditzen data. Vale. Vale, bossa hemen da. Hortaz. Bueno, en berdan bagarra da, arma jarri. Hau arma nun, bossa da, magiak hemen, Sartu eta parean dagoen guztiai jipoitu. Hoxen berdan. Txarren hause, braka martea. Vale. Joder. Pentsatzen nuen etzala fuertea. Leno entzetetzen da fuertea. Hau ikutu egin dute. Ze hau zan bosa esan detena horreza. Leno oso horreza zan. Oain ikutu egin dute. Zer leno ezen sartu, jipoi ematen ziozun da listo. Ega da magia igabe sartu nezela. Eta oin bide kristona egin behar dut. Armak eta berriz pasatu behar. Kakazarra. Ezkerreko nahi guztiai pasoen goiat. Eliza hortan geunden azken fina. Bosa Eliza hortan dago. Tero gaindi beherago junbertzea. Etxe hon tipa guakatuta? Pentsatzen nuen ez. Eskapa eharra indo. Kendu behar ditut inventariat izemet porkeria. Ze, molestatu ez dut ez diat egiten. Agur. Hemen zer ez dut behar. Hau ez dut behar. Vale, guazen aurre. Leheno usteten ikula, ez da pertsona bezala. Eta igual horretik laguntzan haukan hor, hartzea, NPC-a.
Zea boss opzional batez izatean, zeuruen egongoa. Laguntza. Honi bintzet hori espero, Ze honi aldatu indituzte, Hor partxen bat... Zaitu, partxa da, eskolar hor defilzin behana da. Baina, leheno bintzatetzen. Haintzea. Boss hori oso erraza zen, leheno. Vale. Epa. Beste behin. Atera egon ez hemen. Lasai egiten. Ze koño egiten du arkoak? Stai egiten zuen arkoak, tipo hor? Karo, leheno. Zeiten zuen, bai, ni tontoa nahi indetelako. Leheno, behaiek sesatzeko bota dit gezia. Eta horreatik zen. Arkoak inegola. Besteik ez da. Ez da, ez. Vale. Vale. Atxon, aleno azaltzen zen enano delante olago zerbait. Ez dait, naita zen broma bezala jarrita mezua Ne, ematen du betz. Atere berriz. Banekin hemen inguruan zer plaza. Hemen etzan. Gogoratu berez, toki hau lehenagotik pasatutan berginela, toki honetan. Bale, behiratuko et. Hala ez. Magia eta resistentzia egotzen dio. Eta honiko hoxe berditu bain. Defentsa magika hau jarrikoet, eta berbain. Hau da, gehiagokin. Hauxe jarrikoet momentuz.
Ze magiai erresistentzia behar diot bain. Bueno, ondozketena nahiko hona dira. Horrela joan ez. Baz ez dago den epezik, launtzeko. Enondik atea eiz. Hortaz, lehen gauzen betena. Eta jarrikoet. Ai, eskudoa magian aurkako ona. Bueno, honekin txe sartuko naiz. Eta listo. Kontuz. Kontuz ze, bi hauekin enfokatuta, edo besteak gazten nahi naiz. Azkarri botatzen dute, eta sandatzen gehiagit hartzen. Zer raro zeotea gertuago zeik. Engotena da, speedruna esaten dena. Ze behin da berriro eta berriro akatzen. Ez diate molestatu. Bai. Azkar. Vale, bat agatuta. Zila hauek izatea oso garrantzitsua da. Arriskutsuena hau edia. Hau ez. Baizik eta elektrizitatea botatzen, oi. Gaina sendatu egiten ditu. Eta lurrekoakine kontu zilu behar naiz. Vale. Bi hauek dira, bi hauek akatutakoan ja nahiko erreza da bozago. Zen da, hauek akatzea.
ezpatakin. Toreatu pixkat. Lepo kentzen dio, gaina behira. Oso, bizitza gutxi dauka boson. Listo. Oin interesargarria da oso. Ez da boss bat hau berez. Ze ikusten zute animaik ez ditela. Hemen dago, hogera bat. Zorro, hori ez da. Zaik, nola. Hori ez da. NPC-a. Uste da mendikun berri gara. Eta leste da tokia zeana. Esangoet. NPC-ak beste armak saltzen dituna. Eta bendik etzion toki bat igotzeko? Amen. Maneki. Zemen tipoa dago, NPC bat. Hau Dark Souls batean eba zegoen, ez? Uste baetz. Lehenengo kampaia jota gero tipoa gertatzen zen. Ustet. Hau berez, batzuk ustet ez dutela erasotzen, barne arma batzuk. Baina bazpare. Escudo pequeño del clérigo. Bueno. Vale. Something seems to be bothering you. Yes, I can tell. It is written upon your face. You have doubts about something you did. I am Cromwell. Regret, anguish, disillusion, bewilderment. What wonderful gifts they are. Together, they are the essence of life. Don't you agree? But now, you're lost, bewildered by your own actions. You poor little thing. Yes, how tiny and frail are we? But if your heart is yet sincere, your sins will be forgiven. Now is the chance. Demonstrate your sincerity to me. Vale. Eta milagro dio. Eta ero iuntasuneko zebat. Whenever you are ready. Vale. Bueno, gaur espero nun hogera hortxe dago, hogera primigenean laugarrena hor dagoen boss bat akatuta. Ustet, neko gertu gaude. Baina hemen utzi berkot ze gaur pixkalena batik amaitu berbaitet zuzenekoa. Maiula jongoia eta hasiko naiz igotzen inteligentzia. Hau da, 50 iritsi behar deu, bastoi hori hartzeko. Ze oso ona da, esen eskalatzen du inteligentzian. Zeuren ez izango da jolase pasatuko edoten bastoia. Ze oso ona da. Ba, bueno, 2 nivel.
Eta hirugarren bate bat zeurunik, ze bauzkat eta harima batzuk hartzeko. Jo. Bauzkat. Hauetako hartuet. Pare bat hartu dut. Ostra, 10.000 bakoitza 5.000koa dira. Bai zengoetan. Hartu. Hau hendik handia hauak izan berko luke. Bai 8.000koa. Guztia gastatuko ditut. Total. Eta aldeten nivel gehienak igoko ditut. Hale ba, 64.000 harima dauzkat. Bearer of C.C. Har, zenbatean, 50 dago. 56. Laur falta. Ja emango ditu beste pasoia jarri eta ura hobetu ingoet. Eta emango ditu bosteako batzuk magiakin. Finak. Eta bueno, hau izan da guztia. Espero zuk guztoko izatea pixka motzagoa gar. Bueno, bihar ja luzetxeagoen goet. Ez dut, darbezerain. Eta bueno, hori, espero guztoko izatea, eskerrik asko zuzenekoan egoteatik, eta ale, hurren arte. Aio.